Gabon pelotazaleok, Hernaniko Galarreta pelotalekutik, Orona Masters torneoko finala jokatuko dute une batetik bestera, Koteto Ezkurrak eta Julen San Miguelek buruzburu lau espezialista onenen artean antolatutako torneoa izan da, duela 15 egun ekin zioten, eta final aurrekoak jokatu ondoren, bi onenak iritsi dira, hain zuzen ere, azkeneko buruzburuko ofiziala jokatu zuten biak, Koteto txapelduna eta Julen San Miguel. Manuel Agirrezabala, Matxin, Gabon. Bai, Gabon. Errebantxa kutsua izan dezakeela, pentsa genezake, ura ikusi eta hurrengo aukera gaurkoa dela ikusita. Bai, azken finen agostun jugautako txapelketan Patxi Zeberio ezuan sartu, eta oaingon behaien enpresan ustez lau honenak torneo azkar hau egin dile, bai Patxi, Koteto, San Miguel, eta Urrutia, lau espezialista hondik sartuta, eta berriz finala, agostuko final berdina errebantxak ikusteko mongo etuk. Saskia pelotez betea ikusi duzue, eta hain zuzen ere atzoko Kotetoren deklarazioek ekarri dute zer esana, izan ere enpresarekin oso gustura etzegoela ematen zuen hori entzunda eta irakurrita, eta jendeak horixe dio, zer ote dago horren atzean hori esan duenerako, Manuel? Bai, beak pelotatan nik etzek jaze, beak jagingoik ze tipotako pelota gustatzen zaion, eta momentu hortan ez bilatzia, min egingo ziola iruitzezetak. Baina pelotiak mundu badek, eta egun baten ondo ibiltzeztan aurrungon ondo ibiltzek. Bai egualdien eraginez da, eta, behai gustau etzitzaion hoi, gaur geixo gustatzen zaion, da partidu serio bat eta onbat ikustu joan behai, bintzat, ala opazo hau. Baita San Migueli ere, Koteto Ezkurrari gokitu zaio sakea ateratzea, eta azkar aurkitu du Saskian lehendabitzi erabiliko duen pelota. Aproba egin dezan eman dio San Migueli, partidua 30 tantora izango da, eta dirua parean. Parean. Ego pelotekin esan berdik, hemen bi pelotaintzako frontoi luzia da, lau banaka jokatzeko, eta materialakin pixka pasatzen baldin maiz pelotaiak gainditu itek pelotiak, eta hori zatarra gelditzek espetakuloako, motxegilare bai, eta nola asmauden intendente jaunak eta pelotaik behaiek erabakitako pelotakin. Hasi da Orona Masterseko finala, ondo sakatu du Kotetok, eraman San Miguelek, bigarren pelotaka da, kanpora joan zaio. Honeztebeko maixuari biak dira herriberekoak. Veteranoagoa Koteto, San Miguel baino. Bata aurrelaria, bestea atzelaria. Eta tanto egin, eta lehen debiziko inkizuna, pelota aldatzea. Koteton tanto hau gustauzutak bere jokatzeko estilua, sakia oso ondo indago saki izindek. San Miguelen errestu bote prontoare bai, eta geho garbizeuk egan, eskerpaetekin moitu imertziola. Eta oaingon kontrakantza aldaintzek pelotak, baina idea garbiekin Koteto, tanto bukatzeko. Final aurrekoaren kontra, final aurrekoan, Urrutiaren kontra hori egin zuen. Azkeneko zatian binipen, biparetaren bitartez Urrutia mugiarazi, eta gaur ere horixe egiteko asmoa ekarri duela ematen du lehen dabiziko tantoa ikusita. San Miguelen aurreneko tantoa egin eta pasa bere lehen sakean, eta orain berriz bigarrena ozta txeparen gainean moztuta lortu du. Bai, eta San Miguel hor jundek, bipa eta tanto emoitzea, aurrelai bat bezala ase. Hone daukan alturiekin da nola moitzean kantxan harri-harriek, ze ondo manejatzean hor. Bi eta huts, San Miguelen sakea, ondo gurutzatu du, eraman Kotetok.
Ormaren kontra sartu da San Miguel, botela esterrean Koteto, aire zerosoago orain San Miguel. Pelota errebotera, hor komeriak izango ditu, Kotetok eramateko. Ere zulorik handiena, utsunerik handiena, behar bada horixe izan daiteke. Bai, agostun da ikusi ginen, bueno, desente ondo moldatze zala eaman behintzat, Eta oaingo tanto nor aurretik etorri berra izendik, eta hoi oso diferente izitek. Hemen atzen egon, eta pelotia datorren eran errebote atzeko ondo kolokatzeiz, baina korrikan atorrela zailagua. Hala ere, San Miguelek ez du bat ere bildurrik izango pelota errebotera bidaltzeko, eta Koteto kontu izan behar du. Errebotetik ere mina handia egin baiti zaioke. San Miguelek lehen da bizikoa oraintxe egin du Kotetok 1-3. Bueno, eta bere pelotakin segitzei bitzat, Kotetok, Aurrean San Miguel zain, atzean Koteto ezkurra. Atera eginda ezker hormatik. Ondo Koteto, oso pelota zaila jarri dio San Migueli. 2-3. Ondo zeo, Koteto, ikusi aldek nola jundan. Tirua bezala hor, 6 kuadro eta erdia. Gaur eguerdian ikusi ditugu berriro Kotetok irailaren 4ean kapela lortu zueneko irudia, azze poz hartu zuen azken tanto egin zuenean. Saskia erantzi eta bere bi eskuekin amar nola erakutsi zion jendeari. Azkenean lortu zuela 10. alegia. Bai, azkeneko urtetan gaina bea ezuen finale aljauru egin da, bueno, bere aleko poza 10. horrek. Zorte txarra izan zuen gainera lesioekin, pare bat aldiz, Ezpanago horregatik ez zuen iristerik izan, besteren batean. Eta aurten bai, sailkapeneko partidu baten hankak zabalduz ezkoan, da zai, onuan enpresa, bea, osatzezan da, bueno, duda hundikin, baina azkenen bea konfiantzia hartu zin bere buruakin, da txapela lortu gaina. Azken biak sakez egin ditu Kotetok, 4-3 aurretik da. Irruarnaren Haure sakiek. Hau ere, zuzenean sartu dio. 5-3, 37 urte beteta Koteto, eta ez dut uste orain bezan ondo sekula sakatu denik. Lehengo urte arte, nik final guztik ikusi dezkoat Kotetoi, eta lehengo urte arte, 2010 urte arte, sakatzen hain konzentrauta eta kostautuko postura hortatiken gurutzatzen pelotia ez diat ikusi. Eta gaur alaxe hazidek, Gehiago aterako da. Behera egin du pelotak, eraman ala ere San Miguelek, hortxe du. Gora. Errazilen biziren atzelariak, ezker hormatik gora. Bidali du pelota, 6-3. Azken 6ak errezkan egin ditu ezkurrak. Pare-parean atera da dirua eta orain 160. Artekariak ez ezik, hemen beste markagailu bat bada. Dirua nola dagoen jendea jakin dezan. Pelotaka da errebotera Kotetok, ezin San Miguelek eraman eta aldageletan sartzeko asmoa duela uste dut. Bai, desente ondo hazidek, San Miguel irutanto inez, baina guain Kotetok hartu dik. Pelota eta sakiekin asmatu eta zazpi railan uste jaut indizkola eta ez da komodo sentitzen, noain, Julen. Bere tokira itzuli da San Miguel. Kotetoren sakea, ere gurutzatua.
Eraman Julenek. Uts, Kotetok. Jautzi egin du, baina ez du pelota berak nahi bizain gozo jo. Sake hona izen depa haure, baina Julen hor ze ondo moldatzean, hor aurreko kuadrotan. Daiz bote pronto, sake horiek buena eamateko. Berriro sakatzera dator. San Miguel zabal-zabaletik, ez dio botea behar bezala egin. Ondo Koteto. Bote handia egin dio. Eta tanto. Bai, eta bigarrena badike, hor goitikan txapapea jute zaiona. Eta bueno, ez da guztua sentitzen nuen bai sesto horrekin, ez dik ondo manejatzen hor goitikan, da nik uste aldatu ingula. Koteto ere ona dator. Eira bat konzentrauta. Partidua jokatzen ari denean bai, baina tantoa bukatzen denean ere. Manuel, eira bat konzentrauta ikusten dugu. Bai. Eta... Giro porrita, Galarreta gaur. Bai. Gaur jende pixkat moituek, bai, arrazil aldetik, eta gazta jende pixkat, eta... Beste txapelketa bat ere jokatu dute. Frontoi motzean hain zuzen ere. Bai. Eta irabazlea Urtasun Lizasoren kontra finala jokatuta. Bai, eta harritzek badeke. Lizaso, bueno, frontoi luzene oso ondo moldatzen adek, baina lehengo urten adibidez beak atea zian txapelketa hoi, Lizasok, eta frontoi motxen banaka nola moldauzan, harritzeko mon. Eta, bueno, Urtasun gazte-gaztia eta furi-furin, jendu gaurten. Koteto, ezker horma ikututa, pelota zabalera bideratu, Otero esterrean orain, San Miguelek gainetik pasan nahi zuen, Kotetok goiko koltsoira bidali, 5 eta 8. Bai, Koteton zea oso ona izendek, ez zuen, bate indarrik etzok eman, baizik eta alturiekin, eta banaka hor eitek mina, alturiekin, oaingon goiko koltsoera aldeintzeo, baina pelotoi hor txapa ondo izen bazan, Julen ez zuen aliaugo, aidea eta mina onduia ingo zuan. Kotetok ez du laguntzailerik, baina San Miguelek bai. Bai, hemen ikustezu hemen atzeko iskinean, bueno, bere remontista izen dagoa, Lander, bere herrikua. Eta, bueno, ondo etorri lezako keek. Julen bezalako odol bero bati, ba pixkat kalmatzeko asuntua. Bost eta 8. Sake ona San Miguelek, 6 eta 8. Lehen da bizikoa du, sakez atzelariek.